Azkenlan, hasi ginen, oain dela bi hiru urte, Atabakan elkarten eskutikan, parte hartu dute baitare proiektu honetan, bai Lekeitioko udala, eta baitare Bizkaiko Foru Aldundia, eta bertan, posible dugu bilatzea, segurazki kostalden dagon elementu bat oso berezia. Bertan dago, ermitaren aztarnak, 15. mende bukeran ja, aipatzen dana, eta baitare, pues bueno, gero bere gainean eraiki izan konbentu bat, Frantziskanotarren konbentua, 1617, 30 bat urte ondu zan bakarrik, bertan, ermita ura, gero desagertu zan, 18. mende bukaeran, baina 17. mendetikan, 19. mende bitartean, eraikin militar ezberdinak eraiki zuten. Orduan, gerrate bakoitzean, eraiki zuten, edo berreraiki zuten, fuerte bat, edo bateri bat. Bere kainoiarekin, bere kuartelarekin, bere bolbarinarekin. Eta beraiek idatzita uste zuten bezala, askoz beldur zuten bere kainoiai etzaiena baino. Ze konservazio aldetikan, pues, nahiko zatar egoten zian, erdoilduta, arriz beteta, orduan beldur gehiago zuten beraiek zua ematen zioten bere kainoiai, pues, bueno, etzaien barkuak jotze zutenean baino. Bueno, sortu ginen hona lau bat urte, eta egize da sortu ginen herritik ezagun batzun artien, ezibiltzeko beti kejan, ondari historiko dala eta haren egorie, da kejan ibili biharren erabaki gendu zen, batu elkarte baten, da hasi biharrien olako gauzetan. Gaurtoka da islien, ospakizun bat ekel, oin lauren urte bete dizela, Frantziskotarren konbentua sortu zanetik. Eta Josu Erkiaga gure elkarteko batek antolatu dau dana aktia irakurtzeko eta ba jun gara personaje guztiak rekreazio baten, ez? Jantzitza epokako jantzizaz da muse txistulaizaz da bueno, hori zen da gaurko ekintza. Baina azpitik eta beste bihar bat eta bueno, Arantzadin eskutik guri interesetan zakun historia ezautzeko arkeologian eskutik, ez? Osea, arkeologoek beti gure da gauzak interesante bihurtzen dira beti arkeologun bidez. Herritik sortutako lantalde batzuk ondare historikoen gauza bat oin arte apur bat elitista izen dana hori da gure funtzioa. Ez laboi hori betetie, pentsetan dugulako eredu bakarra dela hemendik eta etorkizuna begire arrakastatzu izeteko gure ondare historikoz.